Tia, ez nago bat lasai, seguro ziala lehen etorriko? Ez, tio, ondarra bira jundiala faltzea, ez dia behan duarte etorriko. Joda, lehenago aspertze bai ez, Bo, tio, lataik ez, Eta eseri, guazen makasi jata. Guazen magan zegona. Eko buena. Ba, ze ondo ez da, hora bilok hemen, guai, tio. Jo, abertzen pasatzean gaur arra gitarretan. Ero da super sinistra, mola. Eta Josekin egiten du kriston pareja, tio. Bai, Jose, bai, super sinistro, mola. Ei, tio, ze pasatzea? Jo, hemen dik angulo bia daukat. Apaizkiriak, emo zerte ondo, apaldo ezue. Erki, balda izue geotak gehiago gehala. Bai, bon, gaizke naiz. Geotak gehiago zate zuek, zegu betikoa gea. Talare, txoatzen naizue. Argi da hona da gu ez gehala saltzaile kastakuak. Seguru? Ez hoxe. Karo zerbitzanean emakilau. Ta telefonua? Magoke bazpareko trastea dira. Etxekuak gutxitzen hasi ezkeo ba erabiltzekoak. Guk lege bakarra gau. Zuek, bilatu. Konparazioa egin. Eta zerbait hobia aurkitze bazue? Erosi zazuela zai! Hauxe, gure gaurko eskaparatia! Tio batuk. Ederto, ze koloretakuk? Ez ote da hau, gurutzako zailegide izango. Txoaketek! Errosario txurirekin ezin duzu sartu, debekatuta dago. Hori esateko balorie biede gero, Barkatu ikusentzule, ez din izan dut ekidin, hau... Karreteran aldeko kanpaina, hasi da. Bi gaztekinki botilloia praktikatzen ari dira bankurretan. Nei, hau, eso, venga, guaztak. Nik esan detate berira garkitzen. Ilargia onderatu nahi aldiak. Eta zatik ez dut esaten ez da ilargia? Baina nondik atezu txoreak erioi, Alexander Favorez? Imanol, ilargia utzi behar duzu. Guk ez teo inoren gainatzen. Gaukaguna esan, eta zuek gaugeratu. Orduan ez de telefonoz da ikasi behar. Ez, oendik ez. Bueno. Ozenbak, ona, politxa, merkea! A ver, Ozenbak, merkea! Erose honak, ez du saltzaile beharrik. Egunon, zena izendun ba? Kantzontzio batzuk. Ederto, ze koloretakuk? Klasikoa naiz, zurixak. Zurixak. Ze taia dakazu? Ba, mediana. Mediana. Ta, luzeri? Barkatu? Gaur egunin, kantzontzi liupen neurri iretzen dabe. Sostenak eta morun. Estandar. Estandar, bai. Danok esatezu estandar, da gerokun, antixegatzen gatzu erositxaku. Ez duzu sekulen neurtu? Hombre, abeño ben bai, hola brometan, baina bestela ez. Ia, holako isanike? Getxua. Beste ez. Orduan 10 zentimetro getxi gora bera. Oso ondo, eta pixu? Pixu, Bai, pixu arrautzana. Bestelan gero esatezue kantzontziluk, ez dutzuela nahiko eusten. Ba, pixua arrastipez. Ia, torri hona. Torri? Maizea. Torri zatxona gizona, zelako lotzak izazaz euskaldunak, Egun gramo, exacto. Bueno, orduan, 10 zentimetro, bider, egun, eta zurixak, ezta? Ederto. Ai, ba, Gonzalo. Apa. Aspaldiko. Ze nahi zendun ba? Ba, betekoa, maoz bider bosteuneko bi pare beltzean. Oso ondo, ederto. Hala, listo. Agur, rengo arte. Baina, bosteun... Bosteun? Bai, arrautzena, bai. Funtzionaixu beta, funtzionaixu ba, gixu. Oh, kabara. É una festa, você man. Essa. Aurreko astean zinean egon eta gero, gaur gure atxuak akademia batera joan dira ingelesa ikasteko asmo. Ez ote da hau, gurutzako zailegide izango. Txoaketek! Dondin usan sermoiak ez algen ditun latrin ezen zuten? Bai, baina gauza bat entzutea den, eta bestian tanetu. Ke guapo! Isabe segundan semi ematen, belarri xapaloekin. Good morning. Good morning. Gukin naia da. Hola, ¿qué hay?
Hai. Hai, nola hai? Odigaz ez da nikoa da. Ongietue, bihoi. Zer du horrek abuan? Patata berua handula emate? Aizan, honek ondo otezagun inglesez. Pregunta jo zeuzen. Zira naiz. Tazen gaitzaude, baina zinen zehar, metu beharra, Ez neska. Ne, hiluak esan zian, txikli haua sartzeko da, inekin bukatzeko itguzti. Nola in? Bai ba, por ejemplo, txakurra esateko, txakurren, da hola erza, Okay, ladies. Esto, yo querer saber nola esaten da ebakila. Ebakin. Sorry, gaudizkinak. Zorro jagaz, baina txampu erabiltzen. Kaspakan? Can I help you? Kalma, nekanakin sartu alagoan. Baina zeuzkau, bit English onak. Shut up, please. Xarrak pix? Aipalden, xarrak pixatea bianidatxin. Falta de respeto. Any problem? Problema ze, gu joan, lotzakadin. Nola moldatuko dira gure atxuak ingelesik gabe? Aizak, lehen eharki moldatu gaiuk bat ebe, txotxolo! Bale. Datorren astean ez galdu Wazemank. Jainkoari esker Euskal Herriko Eliza oso pozik dago gure artean gero eta kristau gehiago dagoelako. 10 euskaldunetik bederatzi egunero joaten da mesetara. Espazio arazoak ere baditugu kristau masifikazio hau elizetan eroso sartu ahal izateko. Baina dagoeneko neurri bereziak hartzen ari gara. Ezin duzu sartu. Beti berdin, hau injustizi bat iruditzen zait. Errosario txurirekin ezin duzu sartu, debekatuta dago. Egun ondo izuela, Jainkoak? Egun on, majo. Bueno, eta hauei, zergatikan ez diezu ez zer esate. Gizon hori Andrearekin etorri da. Sartu nahi baduzu, badakizu. Hola, egunon! San Martin Goldixi? Bai, erreserba zerbitzua. Zertan lagundu zeitzaket? Beatu, datorren domekako mesan hausirako negenun sarrera bi. Ai, baden hartuta da hau, sentitzen dut. 10etako mesarako zehozen geratzen zaigu, baino... Ke pena! 12etako mesatako ilusini de masa geunkan da. Itxoen pixkat, nire lankidearekin konsultatzen ari joa. Ba, 20. bankuan toki pixka batekin dezakegu, Atzera xamar da, baino... Hauxera poza! Bueno, zu gorde tokixe, gorde! Como let's go, Zito! Jauna zuekin da martxa gurekin! Everybody Cristo! Ez hau azperadoa! Hauan, atxu, Everybody needs somebody. Everybody needs somebody to love. Someone to love. Horrela jarraitzea espero dugu. Sukursal berriak irekitzen. Hemendik aste gutxira, egibidea.com portala irekiko dugu sarrerak online eskuratu alizateko. Besterik gabe, jauna zuekin, zoazte jaunaren pakean. Zue lasai, Ainere gehitze baizue, lasai, ez da teleoperadore latosoitako bat. Aineren egin beharra da, Wazemanken berri ematea, ez saltzia, Ez duzu behin ikusi orduan, lastima. Gaxua, penatu iteaz gaitu zuelako ezautzen? Ba ez omen dakatan itxura txarrike, oi isate behintzat. Zer ba? Hoxe lan aitetela, zuk ezala. Esan izuten programa hortan, astero, atekoen naiz ba? Alkai, ne sistema asko zobia da lausteia. Iraula geiztek, makili, favorez. Wazemank, ona, polita, merkea, polita, Wazemank. Nun bizi naizen, haizu, oi asko xamar jakitia ez ala. Aitzaki, mostak telefonua, Tapistak telebizioa, ike zeo zimerko eketa. Mendizale gailurra jotzeko magina dizerri botatzei,
Kaixo, ongi etorri bidetxi horretik saiora. Punta-puntan bizi nahi dutenentzako saio ontara. Gaurkoan marka guztiak hautsi dituen gonbidatu bat izango dugu. Jetiak depilazio elektrikoa egin zuenetik horrelakorik ez dugu ikusi. Goiuri Mendiluze. Kaixo, Goiuri. Opa. Goiuri, pasaden irailean erromeri egunean Herniora igo zinen eta ez zenuen inor agurtu. Ta euskalduna omen zara. Hori esateko balorie biede gero, Bai, gio 8.000koak gorra diela, esateko baino nik indetena probatu ez duelako izango, Lorpen harrigarri horren dokumentua lortu dugu. Ikus dezagun. Hori Goiuri zelatuntik gora bigarren bihurgunean da, ezta? Bai. Bea. Hortxe? Haze jamon jork arpegia geratu zaion gizajoari. Zaion belakoen pasako sustua. Ikus dezagun berriro errepikapena. Holako ikonjio. Beira, arki entrenatuta junitzan. Bai, Ez nituen ez da bekainak altxa, Beira. Harrigarria da, gizona hortxe ikusten dugu saiatzen, baina zeakaka morralien. Eskerrik asko Goiuri gurean izateagatik. Zuei? Beno, datorren aste arte eta hautze horman gora. Agur. Familia, ez preokupatu. Etxe ondoan egin gauten karreterak, dirua besteik ez du ekarriko etxe onta. Zu beti igual, Zuta zure dirua. Baina ez aldo bestek bizitza hontan. Ta natura egingo jon kaltea zer? Ta etxontako bizimodu baketsua trakesten baldin badu? Zer? Lasai lehetzeko pakia biharrezko da. Santi garrazo jau. Karretera hemendi pasatzen ba, nik restopa iriki bat. Hoi da, restopa! Amage, arrazoia bain, beti bezala. Ba nik ez den nahi, kontra. Zuatia? Karretera igabere nahiko jende xelebri etortzen honea. Kontra. Ne alda! Nire bai. Orduan, zezan berdia diputaziokoei. Etxea referenduna inberdeula? Hoixe? Demokraziak itzein zala. Demokrazioa ez dut esautzen. Baina hemen ez du itzein go! Santik eta bilo iraziko dugu. Ez, Matia. Empatia deu, empatia. Karreteran aldeko kampaina. Hasi da. Kampaina ez. Hau. Guerra! Bukatuta. Ordon, zeako zea hori ez pa atxatura. Zu esaltzinan ez etzan aldekua? Bakizu ni ekologista xamarra naiz. Ba, animali gustatzen mandi bazaizkitzu, segi ikulua lota! Ze aizea, mosolo! Loiteko zeo zerri eutxi beharko jotpa. Jo, Katja horreko zuen eskan baja diruditia. Ja, baina zuri ze gustatzen zaizkizu. Katja modukoak, ala morena. Jo, nahi gustatu, badanak, tio. Ja, baina... Beira, hauek bi gominola dia, diferentiak, tratu. Amengaz! Baina zeita zuek, etxian. Guazen bak ikusin egin eta dita batian afaldu deo. Nauzeke ba! Opa, ni joki naiz, idurren klasekua. Ba, seguro naz ez zuela afaldu, Zoz ekarriko zuet pikateko. Jokin,
Xeri bamen, xeri. Familia nagota. Lasai. Oain dikan ez dago familia. Ugalde jauna ekarri dit. Diputazioko ordezkaria da. Gure etxeko referenduna ikusi nahizun da amak eta bilok irabaziko duenez, bideo batez baiezko emateko. Lasai, txantxulero alakua. Oaindik ez tezu irabazita. Kaixo. Kaixo. Urrengoa? Jose, arredi. Ez da beharrezkoa. Urrengoa. Kaino. Alea jakta est. Lehenengoa. Bai. Bigarrena. Ez. Hirugarrena. Bai. Ta laugarrena. Bai. Ikusten dugunez, 3 boto errepidearen alde eta 1 aurka. Atxa, traizio indiazu. Bilotzakin sobornatu naute, katxa. Kontuak alde batera utzi eta errepide egingo dugu basarri ondoan. Ederki jauna, ordua restopeko lizentziare karreterakoekin batea sinatuko jazu, ezta? Restoparena, berandu zabiltzate. Agirreneko Tomasiri emanion eren egun. Zue paino askarako mantziaten baiezkoa eta... Bano zein gotxeu Kontu hobeko horrela itzaten dira, Eintzak lo eta zango dik me. Hor atzikalde hortan bade, auterreno bat, parkinen bat eiteko. Bai? Eta ikusiko aldegu. Behar zerbait egin dezakegu. Presio honean jakina. Iriki atia. Aio! Antzak asko eta aztek loik egingo. Zuten izuen, karretera horrek ez zigula gauza honik ekarriko. Dios, politikoak beti txantxullotan. Blokeua bukatu hau da matia. Blokeua ez dakit, baina zeako zehai. Zehatu beharko genduke ez da, moxola. Familia! Ekipua geha bai ala ez? Bai! Gauza kondo itetxeu bai ala ez? Bai! Ondo indakoa ondo saltzea bai ala ez? Ez beti. Oain ez geha, diskutitzen hasiko, Aizue, ni ondo indal nao. Bai? Baita, saltzaldet. Ondo da. Suertiak ere badu bere partia. Makila atako aldit, onditzeko. Ez, itzein da konponduko ju. Audientzia geste baia, ordunateazak makila. Atxura, Bai, txiko nahi. Zer ditzi, Jose Ramon, kodigo beltza. Bi gaztekinki botelloia praktikatzen ari dira bankurretan. Venga, guaztak, venga. A ver. Baina, zetan zabizte baina? Arrazoia doka, gaina gure muturren aurrian. Jo, eska mengo tabernak? Mengo tabernak ez aldatu nahi gaixa, Zui etxien ez dutzu erakusten ala. Ez gara hemengue. Ez gara hemengue, zema Coca-Cola bota hotzak harta buru horrek. Alkohol neurri bakoitzeko 3 neurri Coca-Cola. Kendu. Karrigona eta ikasi gero, Baina, Jose Ramon. Nahi isirik, oingo gazti idilpe txaukek eta, Ardausati bakoitzeko Coca-Colia 3. Venga, atuik, da proik, esan guztako oin. Ona, ongo gore. Sortanik. Zizia. Baskotan esaten doztaken, herritarrekin gertutasuna erakusten. Hau hasi infama txarrai kontra etxeko metoda, dukau. Infama txarra dugu, ez da. Esan hori, esan zela dierretzen dozuen. Venga, bota lazai. Bamunipaioz.
Eta tablillas, maderura llegaten etzarielako. Bueno, hau ezin doan hartu. Ixo, herritarrekin gertutasuna lantzen gabizik eta... Bueno, pareja, gau ona pasao, Eta buen rollo, kolegi. Sí. Bueno, ahí, postak. Ezin dut ulertu. Botelloia praktikatzen agintariak iraintzen eta zu barrez. Seguru nago, gero mozkorro eginda sartuko dilara futbolzelaira. Futbolzelaia zerta? Baderbia ikustera etorri diala, ez altzara konturatu. Patilla sorrek, atletikeko bufanda zeraman lepoan. Me cauen sot munipaios, me cauen samamesen alpargatak. Jose Ramon, gertutasuna herritarrekiko. Gertutisumako bai nire porri, bai. Torreiona, tablillas, Andile guaziman, andile guaziman. Gaur bai, gaur earki gatxik, Josean. Bai, pentsatzalde, motel. Fuen maioren konek egan ondoren earki gatzek bat. Zinon ba, katu izango. Ez dituzte bestela laizten gona atzeti eskupetan. Pilota zaleok, gabon dizuela, hemen txagaituzue, Fue Maiorretik zuzenean, ETB kantxa saioan. Ongi etorri. Josean Tolosa. Behon deiala, Xavier. Gaurkoan ze ekarri diguk, imagin batzuk prestatu omen dizkiguk. Bai, titinen radiografi txiki bat ingo ju, titin oso pelotari zeadek. Kompleto, Bai, ikusten ingatxikor, Bate, paleta junda, buru eusteko beldurrik ez duen pelotari edek, Ikaragarrizko. Ezker gantxok, ikaragarrizkik, Ikaragarri izan dek zabalea botatakoa. Bai. Arriskatu egiten duk. Bai, oidek, ezik lurrea botatzeko beldurrik ez duen gizasemea dek, triziokoa. Bai, trizioko mutila. Bai, baino batzutan isatixik, bere kalek eta gar Xabier inpotaz pasaik nire adarragako maketa honekin prepatuko ju, kopak uste mandimaziak. Bai, nola ezpa. Ikusi ju, guain jokaldia ikusi ju, eta esan berrazeok, bai, barkatu, realizadorek esan ziak ondo jartzeko, ikusi berrazeok titinek, hor ikusten jun bezala, titinek pelota ondo emandik hemen. Bai, traba egiten zio. Bai, eta gero ondo jundek bere posizioa hartzea berriz, baino kontuatuek atze goinuan, Zabale jundek... Oso azkarra baita. Bai, aurrea jundek bere Zabaleko posizioa hartzea eta orduan beha hasiek katutxetzei egin bezala bueltak hasiek, hemen ingun hola bueltak hasiek, eta lasai traba intziok. Eta hor ikuste jun bezala, lasa naserrea ikaragarri izanek. Bai, duri pare. Baina lasa genio biziko mutila da. Bai, esamarrazeok maldizioka hiltzek titin behare, genio... Txarrean jarri duk. Bai, normala, ze tantua bere eskuzien da, azkenen buelta imarizen ziren da, bakik, ze pasatzeken. Ederki, eskerrik asko, Josean Tolosa teoria hau erakusteagatik berriro ere. Ez horreti, Xabier. Eta itzein dezagun orain titinen ezaugarrietaz. Hortxe ikusiko ditugu, bere txakurran izena Milu, da? Bai, partiduko 2 kilo galdu eta erdi bat irabaztizkik, lehitxo duzun, baina. Bai, eta hile kiskurreko mutila. Bai, esamarreziok, oain kiskurra modan jarritazeok, eta neska asko eta mutila asko pelukira jodetuk, baina mutila honen kiskurra beriaik, gorputz osokoa. Gorputz osokoa gaina? Bai, dana kiskurraik. Ikusi alduk, dutxan. Ez, baina, nik gara pentsatzea. Ederki, jakitzazue pilota lekutik ateratzerakoan, noizean behin, gutxitan, baina tragoska bat hartzea joaten garela, Josean. Bai. Eta arduratuta, Bai, tokietan entzuten duken musikarekin. Bai, esan marazioak taberna jutea txik eta beti David Bisbal da, Bustamante eta La Camisa Negra eta olako kantuk aitzizkiuta ja kontuatzeko, bai, nazkatu nauk eta daneko ikasita zezkat eta egia esan... Ze eskatze jok musikari hor? Nik uste zaila doinu goxok izatea, neska gazte matekin, baldin bado, Garraska nahitzeko. Bai, oidek, doinu goxok izan diztera eta euskaldunak bat ipat. Eta horreatik, aste hontan nauk pentsatu, earki gatxik enpresan, eta horreatik, Pampira duzen diskoa aurkeztuko ju, guain montan. Earki gatxik enpresak aurkezten dizuen produktu berria, astero bezala. Pampila dutzen, greatest hits, kompaktua. Bai, oidek, ugarteko estudion remasterizatuta zeok, eta nik pentsatzei neska aztekin da, kotxen da, gauen da, entzuteko doinu oso goxoituk, nahi hilek tente jartzen zizkiak. Hilek bakarrik? Bai. Eta oiotegian izango duk, zea? Remasterizaz egiteko estudioa? Ez, etxeko manpantzek. Omenaldi txiki bat, egingo diot pilota munduari, disko hau dela eta mesedez eskatuko nuke,
Bai, Xabier barkatuiak, baina esan nik, Tom Mantan ikusten baldin ziot batemati. Ez eosi, favorez. Ez eosi, ez. Pilota munduari mini. Bai, eta ni batemati ikusten baldin argi bilela, bestela... Bekaina azita jungo. Bai, azita oikita. Ederki, omenaldi txiki bat, gaur egun haundia baita pilotaren munduarentzako. Mesedez, lankideok? Pilotari, soinekoan xuri-xuri, gerriko zurdinta gorri euskaldunen ezaugarri, denetako kirolari, zuzaitugu pilotari. Xabier, barkatu ja, baina Katrina etorriko goneak izan sarraski eta... Barkatu ikusten zule, ez din izan dut ekidin, hau, pilota barruan daramagunok, horako gauzak ditugu. Eskerrik asko, Josean Tolosa. Iri, Xabier. Eta zuei datorren astera arte, pilota munduko ikusleak, izan untxa? Egon guatxik. Eskerrak jainkoari. 80 urtekin oraindik biztagona daukat. Eskerrak jangoiku bai. 85 urte egin da ondio, usaimena, ona. Eskerrak jainkoari, 80 urtekin oraindik burua funtzionatzen. A ber, zein da? Bai? Nik ez tekin eta nola manejatzean. Bai, basango janek egunekin. Guazeman, polita, ona, merkea, ona, polita, merkea. Eskerrak ez diguen pagatzen saltzeatik. Ni telefonoakin ondo moldatzen dauke. Zuek aldeikin aste bazate, ikusten naiz Guazemanken anuntzio egiten hasi barko deula. Zen hausi, bekadun berri jartu alezu. Bai, hobenikek bekadun berri jartzia. Ez da posible. Kaixotu inatzea. Tailerra txukun utzi behar diegu, Telebistak bat zeduzek. Zein, hitzetik hortzerakoak? Banekin bai egun ematen bertsoa jarreko zizkiutela. Tailerran iragarkia grabatzea zetuzek. Tailerran iragarkia? Tazuk ate beraldezu telebistan. Akina. Ba, ordu publizitatea beste tailerreko egingo jau. Egon, Patxi. Io? Ega, eza, telebistakoak? Ez bilabanakoa, Tomas. Hau, maizol, ondarrokoa. Iragarkia grabatzea etorria. Bueno, naiz behar nien hasi, ni presna ota. Nosi? Zerrek? Nik esan detate ber iragarkian. Iragarkia ondoratu nahi aldiak. Ia zartze bali maiz, bezero guztik, usatuko izkiak? Ez, nik uste, mutilonek ondo, mateula kamara horrian, Trokolasek ondo eman? Bai. Ba, txirrimiri eta txiribitonen onduan, bai? Ba, neukatago neuke, gaztia, nuntxixun. Freskotasun emongo leitzake. Freskotasuna nahi bali mozue? Tailerreko ati irikita korrientia sortuko, Venga, grabatzen hasiko eta. Venga. Izan nazuen makillatu biaro? Makilla? Ez da bir. Estelarenako guapoa gea, Makillatu? Zuri karetak batekin etxezuke, kenduko arte gendokazuna berila? Ez, nik karrozero titulua zekate, Pixka txukuntzen utzizkeo. Karrozero elegantea, tu bizuetek, Kosk!
zula txikita, ama ateratzen denean sopotzioak emango dio. Zein eutxarangan ere kuartuan. Behingoz oia egin duzula ospatu, gutxi iruditzen alzaizu? Hombre, oia init, koltsa bata ete. Zure edadekoak ezaututa, konformatzen gea, zorionak! Pozen! Buah, chaval, qué flipada. Bueno, irekarkit grabatzen hasiko gea. Hau, emozioa. Patxi, motorra konpontzen. Motorrek ez zer, Atzo konpondu nin? Zuken bizu, konpontzen zabizen plantak, Patxi. Hori, hartara nauzia, bi faktura pasako eski jau. Zuk esan behar dezuna, Euskal Herriko profesionalik onenak ea. A ber, 5, 4, 3, grabatzen. Euskal Herriko profesionalik onenak ea. Ei! Ikrure beire ez. Zu behatu bizu kamaria hori izatezunin. Baina bestela ez da, txuko? A ver, torri honea. Fuera. Ea, noiz ematen duten gure iragarkia. Nola gure iragarkia? Nere iragarkia, txikito. Ara, hasi da. Autopatxin edozein motatako konponketak egiten ditugu. Motorra kalibratu, olio aldaketak egin, transmisio ualak eta pneumatikoak jarri... Ta trokola radiaduria eta juntakuratak! Autopatxi, Euskal Herriko profesionalik onenak gara. Bai jauna, onenak gea. Autopatxi, primerako konponketak. Autopatxi, gure tailerrean merkatuko preziorik merkeenak eta kontuak garbi. Zatoz gure tailerera eta opari bat jasoko duzu. Eta gogoratu, juntako latak, trokolak eta radiatoriak konpontzen jau. Ai! Ikuste iragarkia ikusita jende gehiago etorriko ala tailerrea? Gurera, ala bestenea. Patxi bezalakoren bat inguruan balegonik eramango nuke. Egin? Honek ez dagoako txek. Bien, bien. Bueno, nik uste ja joateko ordua... Euna de lasai hemen, motel, saioa emitu arte. Claro, tío. Beste zozer ekarriko pikateko. Ta, ze intentzio dazkak gure idurrekin. Kompromiso errean jarri duzu mutila. Zu zean bizio duzu bizitzen. Zea, ja, eskonduta sei ume euki. Arte, jode. Sei? Zaldiak gehitxo? Bai, ja, prometan nahi dia. Ez da idurre? Claro, atxa, kukondoia giniten deu. Zer! Gabon Euskal Herria! Gabon Galazilla! Ongi etorri, pasetxeko atal berri batera. Gaur, ilargian nago, beti bezala. Eta badakizue pasetxea universala da. Nirekin, bi lehiakideak. Maider eta Imanol. Gabon! Gabon, ama, ilargian nago. Gaur, lokotxa biltzeari ekingo diogu. Froga agitz komplikatua. Lokotx gehien biltzen dituenak irabaziko du duelua. Prest zaudete? Maider? Imanol? Maider? Animo txabalotez! Jantzi badoa eta harrapatu hartoa! Errandizuet lehen ere, etzela bat ere erreza izanen lokotxak arrautzea. Hemen ez baitago gravitaterik. Horrelakoa da basetxea lagunok. Nork erran behartzegun, Euskaldunok,
Ilargira hartu bila joan behar ginenik. Arrautu lokotxa, eta ez pasa lotxa. Erran nizuen agitz komplikatua izan entzela. Ilargian ez baitago gravitaterik. Mugitu bigotia eta lortu immunitatea. Azkenean badirudi badugula garaidea. Maider da. Berak lortu du sestoan hartu bat zartzea. Aleluia! Maiderrentzat urrats txikia izan dena, Imanolentzat urrats ikaragarria izan da. Imanol, ilargia utzi behar duzu. Horrelakoa da bazitxea, lagunok. Heldu den astean, elkar ikusiko dugu, bertzeleku batean. Montxinoen taldea, Marten Urbila ari baita. Aio, Pelaio! Baina hola, zea ingo ba! Estarrin Txerri Torrontegi. Hola zuet, señora, Venga, kapotara ekarri, bai, gurari, eta gero zeak edo zemo dugu ez dago mundu zuen, Buruak egiten... Alzo Estarrin Jose Mingainzabal. Baina nazo, sinu sentioi! Especial Nesk Star Mercedes-Benz. Aurki, etere baten, taxistak. Javi, guain ez zekarri du. Gaur goza del patibulo. Hau, kriston txapa, eh? Ke bai, arra txapela dut grazia. Guri egu du, Bai, indezagun guria. No, ikusi danak, hau patxe beste. Earki pasako zueta. Earra, blarra. Aio. Jauna, Zerde. iritzi bat. Netzako upatxe beste kaka bada. Hau, ez dakit ez zerren pelikulan bat. Bueno, enpresarekat porru batzuk erosita, bila porrosal daiteko merkatua jomergazakata. Bueno, segi ondo. Bueno, eta bakizue, Jar, hau patxe beste ikustea. Hau patxe beste, jauna. Haupa. Adio. Ondo, ez noltatu artista, txuko. Ba, jo, Eta bain nola ingo jo. Ba, Buena Fuentenera. Iturrion. Buena Fuentenera? Bai. Eman eurra. Venga. Nazkauta nago Buena Fuenten txiste eta hosti jo egin. Arra, blarra. Aio. Jauna! Zerdek. Gauza bat. ¿Qué pasa, nen? ¿Qué pasa, nen? Tazea hosti ja. Gisa xorgezu ezen tegintzen. Bueno, kotxea doble filan daukat eta joan beharra daukat. Bueno, jarrez etorko naiz. Aio, Katius kakinua, aio. Zientoa porru batzan jarri eta bilarte. Aio. Aio, nen. A ber, zer da hori sorpresi emon bizuena, Afaltzen behar matxuro dut txiste pesto zu esan? Hala, Edurne, bota. Aita, ama, ezkontza erabaki deu. Urrun urtean ezkonduko ge. Ondo, eta pentsatu zen hora junde viaje novio zero. Ba ez, goindik ez, Vietnamera, hola, aigea jentzietan behidatzen, ba, esti bideietarako kataloguak, eta... Esti? Esti bidei esatea, nioen hundik atea zu. No de miel, esti, miel. Ta zatik ez dut esaten esti ilargia. Baina hundik atea zu txorak erioi, Alexander, favorez. A ber, aita, ama, zuek guain dela gutxi zeintzen dituzten. Zilarrezko estiak, ala esteiak.
Guk, elkarri aguantago eta osturtian, oizki denuna guk. Andres Bahorez, guken joen ara, bodas de plata ospatu. Da ez dakizue zelako emozionanti izan zan, ez dakizue. Eta Torremolino sabe junde gagu, Viaje de novio zen, ez da bizotza? Ba, huain, euskaltzen diren arabera ez tebide esaten da. Eta nahi euskaltzen diek esaten duna berdintzait. Egunero altzen dituzte ara guztiak eta. Berdintzai. Soñakin liatu zinenen berdintzai zaizun, ez da? Sonia? Ama laguna? Bai, eta bosgarren pixukua bularretako gabe biltzen, kaskari zikinoi. Jazta, tranquil danok! Emergentzisita deitxuroteta. Muturgazkea zita ambulantzia ideka? Zu iso! Zalantza non? Euskaltzaindia! Han! Euskaltzaindiaren zalantza argiketa zerbitzua. Eguneko 24 ordutan. Zein da zuen larrialdia? Beatu, nahi gendu jakin zelan esaten da luna de miel, estibidaia edo esteibidaia. Beno, estibidaia oso zabalduta dagoen arren, 1972 urtean ezpeletan egin genuen bileran erdarakada zela erabaki genuen, eta esteibidaia adiera hobetsi genuen. Ikusten da, bolio, estei! Lenguaztien esaten duten kontraku esan? Pasaren astean, estei eta bidaia artean gidoia jarri ala ez eztabaidatu genuen. Inutila lakua. Baki zuzen, ez esti eta ez estei. Ez dela zukin bidairik ingo, ala! Bidairik ez, bidaiarik aorganikoa itxatxia du. Porkulo hartzea, hori onartuta alago? Popatik hartzera joan. Ba, junai popatik hartzea. Ta zuk biendamea junai baldin bazu, ezkondu zaite Soniakin. Ze Sonia? Guazeman, ona, polita, merkea! Urrungazten hor ikusi nahi zaituet, Egitan? Hasi altzea programa ikusten. Oain moztue, bukatzei joata, gero arte. Mozteko sandik, ezan dekatxu! Ai, uste ez dautuetela ez dautza mezizuna. Aizue, saltzailea ez izateko, bat emaz zoriun txuitea lortu bali badeu, zeo ze lortu denaren seinale ez da? Datorren astean, gehiago eta bakizue, bilatu, konparazioa egin, eta zerbait hobia aurkitze bazue, eosi lasai, Guazeman! Aizue, kriston kuriosidadia dakau jakiteko zein izan dan gehien gustatu zaizuen esketxak gaurko programan. Biali SMS-a, zazpi bat batea eta jarri bertan, V-bikoitza NK, utxune hautzi, eta biali SMS-a izenagin. Kuriosidadia dakau, Guazemak! Eta hoi, zergatik ez diezu ezer esaten? Ba, alfontzen den bat fototetan. Eta hoi, zergatik ez diezu ezer esaten? Gizon hori Andrearekin etorri da. San Martin golixi! Bai, erreserba zerbitzu. Bueno, eta... Nenik ganen ez. Eta hoi, zergatik esaten? Gizon Andrea dintzatu da eta alzon ez duen zeina. Azu! Ana! Dugu gure artean berriz. Lortu goio, moten. Ondaruta, lekiteko igual, pasein dute. Ez, bilabanakoa, patxi, hoi dugu jola, hostia, patxi, Eta rabea horiak konpontze jau! Ai! Haze hostia eman diak! Que guapa, Guazeman. Guazeman, que buena. Hala. Sí, hombre. Venga. Desterratu. Izeiz, alkoholei kantatzen edo? Gaur bai, gaur earki gatxik, Josean. Bai, forma jorren konejo ejan ondoren, Ba, barkatu. Aurrekon kakola jagin izita, konejo.